Vale. Egunon, ongi etorriak eta bueno, eskerrak eman nizkioke ueuri, ba, historiako irutitan hauek moderatzeko aukera emateagatik eta ber haien diskurtsoak elkarrekin entzuteko aukeragatik. Bueno, ilusio handiz hasi zen garaia orain dela urte bat, aldaketarako edo aukera berrien momentu bat zabaldu zeren hiru urte bat eta lehenengo mailinguru honetan aldaketaren aurrekari historiko hiek hoien inguruko hausnarketa bat egiteko parada izango dugu. Bueno, asko gure historia ongi ezagutu dugun herri bat garenez, oso aukera polita iruditzen zait, gaurko jardunaldi hauek asteko modua oso aproposa iruditzen zait. Vicente Serrano historialaria, Emilio Mangelo historialaria ere, eta Floren Ahoiz Iratzar Fundazioko zuzendari eta historiaren inguruko idazlea ditugu, eta zuzenean haiei emango diet hitza. Emilio Mangelo hasiko da eta ondoren izango dugu zera galderak egiteko aukera bat, izango dugu. Ez da entzuten. Barkatu. Baduta botxa nahiko. Ez? Esaten nuen Emilio Mangelo hasiko dela hizketan eta gero galderak egiteko aukera izango dugula, Hortaz, zuen eskuetan. Bueno, bi gauza. Eskerrik asko, eta egunon. Ni historialaria naiz, hemengo unibertsitate publikoko irakaslea, baina ez naiz etorri, ez dute gonbidatu analisi historiko sakon eta luze bat egitea. Orduan alde hortatik lasai, txengo dut iritar moduan, historialari izanik ere nola ez, eta zenbait gauza aipatuko dut, zeren formatoa oso egokia iruditu zait gero, denon artean hor agertzen diren gaiak eta hobeto jorratzeko eta horretaz hitz egiteko. Orduan hor dugu gaia, aldaketa, historialari baten ikuspuntu batetik badirudi denbora luze pasa behar dela, dakit distantzia izan behar den hori izan arte gero hobeto aztertzeko, ni ez naiz zea ikuspuntu horren aldekoa. Baina egia da, edozein gauzetan, gaur egun gertatzen ere diren edozein gauzetan, aspektu talderdi asko daudela bere inguruan eta aspalditik datozela. Beno, lehenengo gauza, garbi dago gainera itzaldiaren edo kursoaren izenburuan. Aldaketa, gobernu aldaketa, erregimen aldaketa, dudarik gabe gobernu aldaketa bat izan dela. Erregimen hitza erabiltzen dugunean hori da retorika, badakigu denok zer esan edun, nik uste dut nahiko sozializaturik izan dela erregimen kakotzen tartean hitz hori aipatzen dugunean, baina berez erregimen politikoa ez da aldatu, gainera ezin dugu aldatu. Espainia gaude eta gobernua da, oso gobernu interesgarria, hemengo pertsonentzako eta hemengo pertsonen interesetarako, baina dudarik gabe hor dago. Espainia bere erregimena eta hori inolaz ere ez da aldatu. Dena den, naiz eta gobernu berri bat eta gure herrialdean gobernu politiko bat besterik ez izan oso interesgarria da. Hori aztertzea, zeren denontzat. Garrantzia handia izan du. Zergatik, argita garbi, lehenengoa, ikusi dugun lehenengo gauza gutzen ez. Horrela ikusten dunik, orain arte izan diren alderdirik nagusienak alboan eta basterturi galditu dira. Dakigun noiz arte, lau urtetarako bakarrik, zortzi urtetarako ikusiko da. Baina hori benetan arraroa dela. Zeren, normalean transizioa sortu zenetik, bipartidismo edo bi alderdi handien artean joku politiko iaia guztia haien artean banatu da. Orain, Nafarroan izan dugu, ez beste inun, izan dugu eta ikusten dugu ze aukera dagoen justu alderdi handi horiek alboraturik gelditu direnean. Zergatik ordun garrantzitsua beste motako politikak aurrera eramateko, nahiz eta urtebete eskaz gobernu hau bizirik egon, ikusten ari da, sozialki eta politikoki gauzak egiten ari direla. Nire ustez oso interesgarria da, baita
benetan gizartean dauden muturreko indar sozialak eta politikoak oso ondo ikusten ari direla, zeintzuk diren eskuindarrak, kasu honetan aipagenezaken, zeintzuk izan dire orain arte erregimenaren alderdiak eta zeintzuk ez diren horrelakoak. Normalen hori nahaztuta dago, ikusten ari da egun hauetan, eta beste tokietan hauteskundeak izan badira, azken finean konposaketa egin behar dela, hitz egin behar da, negoziatu behar da, erregimenean egon diren alderdi horiekin, nolabait, akordioak lortzeko nahian, baina hemen berez, eta nik uste dut, gainera Espainian ez direla enteratu, honetaz, erabat basterturi gelditu direla. Orduan, aukera izugarri handia ematen digu beste motako gauzak ikusteko edo egiteko, eta hori edo nork ikur dezake. Politika gardena, azken urte hauetan izan diren, hainbeste gehiagikeriak, ustelkeria eta barro, bueno, deno dakigu horretaz. Finean jindea, nolabait, nahasturi gelditzen da horretan. Eta hemen daude kontuak, gobernu berri bat, gobernu gardena, gobernu argia. Badiru normala dela, baina ikusten denez ez da ohikoa, ari gutxiago Nafarroan. Zergatik eman zen gobernu hau? Nik uste, dakit nola ikusiko duzen zuek, erreakzio moduan jendeak botu eman zuela. Dudarik gabe, oposizioan orain arte izan diren alderdiek bere programa positiboa zutela. Gauzak eraikitzeko proposamen asko eta interesgarri zutela. Baina horrekin batera ere nekea. Ustelkeriaren nekea. Zenbat gauza ikusi izan dugun hemen Nafarroan, beste tokitan agian ere bai. Baina jendeak botua ematerakoan garbi ikusten da erreakzio moduan ez dakigu nola funtzionatuko duten etorriko direnak. Baina hauekin ezin da gutxinez orain konfiatu eta bazterturi gelditu ziren. Nik uste dut erreakzio zentzu hori interesgarria dela burua mantentzea, zeren gero egoera galdatzen ari diren einean, ikusten da, nola polarizatzen edo nola zati daiteken hor botu pila eman zuten kopuru politiko horretan, nola ikusten diren ezberdintasunak. Nik uste dut, nire irakurketa da, joan deguneko hauteskundetan Espainian baten batek baikara hartu du horregatik. Baina, pentsatuz, jende guztia edo zein unetan, edo zein baldintzatan, ados dagoela aldaketa baten alde, aldaketa sakon bat lortzaren alde, baina gero konturatzen da horrelako energia, horrelako borondadea ez dela hain homogeneoa. Eta horregatik, bueno, orain kontuak egongo dira ateratzen, zergatik orain bi eta bi ez diren lau, zenbakiak horrela omen dira, baina gero realitatean ez. Orduan, kontutan izago nukenik etorkizunari begira, erreakzio horrek egin duen botua emateko bultzada. Ez dago, agian hor botu guztiak ez dira konstienteak, edo ez dira programa baten ondoan lotutak. Beste gauza bat esan behar dizu, zeren bestearekin lotuta dago. Ez dut orain azterketa zehatza egingo, baina transiziotikona iaia gehienetan, esango nuke bi herenetan, parlamentuan agertu diren alderdien aukerak, alderdien botuak, alderdien diputatuak, eta Nafarroko parlamentuan iaia beti izan da gehiengo ezkertiarra. PSN-ek sartuta gauza batzutarako, PSN-ek enduta beste gauza batzutarako. Badago eta existitzen da gaur arte, Nafarra oso herrialde konservadorea, tradizionala, dudarik gabe, baina hor daude zenbakiak, Parlamenturako iaia hauteskunde guztietan, edo gehienetan, hobeto esan da, ezkertiarrak, edo bere burua ezkertiar moduan jotzen duten, alderdi politikoak edo koalizioak aurrerakoia izan da. Parlamentu aurrerakoia. Eta Iruñako udaletxean gauza bera. Hemen, zuek badakizue, nik bezain ondo, gertatu dena da,
PSN iaia transiziotik, transizio hasi bezain pronto, bere botuak eta bere jarrera, bere praktika ez dela inoiz izan eskartiar indarrekin aldekoa. Beti egonda hor tarte batean, zentro omen den modu batean, hor jarrita, eta ez du inoiz ezer ikusi izan nahi. Ez da garai hartan herri batasunarekin, gero beste alderrekin, gero euskal herritarrokoekin, ez du ezer izan nahi. Orduan hori da pizkat, herrialde honetan politikoki ni gutxienez ikusi dan, joera edo jarrera, ez dut esango eskizofrenikoa. Alderdi bat eskertiarra dela, baina gero denbora osoan eskuindarrekin paktuak lortzeko, ditxarmena lortzeko hor dagoena. Eta praktikan bakarri ni hori itzen naiz, tripartitu egin zenean duela 20 urte, EA eta CDN-erekin, baina beste guztietan PSN beti izan da, lehengoan aukera izan zuen bera bakarrik gobernatzeko, baina beti egonda UPN-eren edo eskuindar hauen pean. Transiziotik ona beste zertzeladak emateko. Nik uste gobernuaren aldaketa hau, izan dugun aldaketa interesgarria dela ere, zeren UPN-ek orain arte landu duen, ardazkatu duen Nafarroaren irudia nola baitere, bigundu dela edo zenbait kasutan hautsi dela. Nafarroa gurea da, gugara Nafarroa. Gainera patrimonializatu dute horren guztian badago eragina handia, zen Nafarroa gu baldin bagara eta zu ez bazara gu, orduan zu ezara Nafarra. Orduan, politika baztertzailea eramateko ideologikoki indarra handia egin dute eta azkenean, ikusita dago, Nafarra asko dagoela, Nafartarren artean ezberdintasun asko dagoela, gauza batzutarako doz gaude, beste gauza batzutarako ez, baina azkenean UPN-ek lortu zuen, osotasun hori ideologikoekin guztut hautsi egin dela. Nik ere, aipatu nahi nituen, azken 4 minutu hauetan, beste baldintz batzuk aipatzea. Zeren, normalean sartzen gara, normalean, kasu batetan, gerta diteke sartzen garela, arazo bat edo fenomeno bat edo prozesu bat aztertzera, baina erraz da, inguruko egoerak ahazturik izatea. Nik garbi dut, testu inguru espainiarra eta agian esango nuke europearra ere, mundukoarena ez esan arren, eragin handia izan duela, ez justu gure politika zehatzean. Baina jendearen prozeduren aldaketan bai. Argi eta garbi. 1981an, CESP, Errusia zena, desagertzen da. Mundu hori, sozialismo erreala zena, desagertzen da. Desagertzen dira alderdi klasiko horiek, gutxienez, orain arte izan zuten indarrarekin. Ja bere garaian, duela 85 urte, ez 81an, askoz lehenago, ikusten zen ideologia horrela aplikatuta ze porrotera eraman zutena. Ikusi ez dena da, nire ustez, ze utxune handiak intelektualki eta ideologikoki utzi du bipolarizazio hori, munduan existitzen zen horren desagerpenak. Zeren handi sortzen dira neoliberalismotik indar gehiago bere politikak aurrera eramateko. Baina ez da hori bakarrik. Asuntua da, sozialdemokrazia bera porrota handian sartuta zegoela, jalarogigarren hamarkadan. Eta hemendik ere hori ez da ikusi, edo zuzenean ez da ikusi. Horituko zarete mitegan politika, oso politika aurrerako jauen zela, hasieran, nazionalizazioak eta handiko sogutxira hori moztu behar izan zen. Eta gero etorri dena, berdintzoa da. Eta eragin handia izan du eta badu, langarremanetan, Europan, Europako batasunean, Espainia, Nafarroan. Eta zer esanik ez, Gerard Schröder duela 15 urte, egin zuen ere agenda famatu horretan, antikopiatu da iaia guztia, eta sozialdemokratak dira. Horren ikusten duguna Blair, bere garaian, Hollande, ikusita dago. Horren erronka handia dugu
edo dago, edo eskertiarrek dute, oza, nola berasmatu bere politika txikian, tokian tokikoan, nola burutu berea. Marxismo ideologikoa agorturik omen da, aldaketa erradikalak gaindituak, 1978ko Paris eta beste tokietakoak, Espainiako transizioan, gutxinez hemen, aukera zegoen, austura handiago bat lortzeko, hori agorturik, horrelako aukerak agorturik daude, euskal gatazka, lusatu, izan den, modu horretan, agorturik dago, beste modu batez konpon daiteke aldaketa sakon bat lortu arte. Gero ere badago paradigma orokorrak ere erabat aldatutak. Hori ikusten dut 1974tik justu transizioa hasi baino lehenago, ja, ikusten da, Inglaterran eta beste toki batzuetan. Nere ustez, eta orain bai bukatzen dudala, bizitzen ari garen garaia oso interesgarria da, eta ez dut inorri kopiatzen, baina interesgarria da zeren paradigma berri batetan edo paradigma berrietan sartzen ari garelako. Eta historia garaikidean paradigmen aldaketa oso gutxitan eman dira. Agian 1780an, 1820an edo 1848an, gero Bigarren Mundu Gerra, baina hori nik uste dut agorturi dagoela. Agorturi dagoela. Eta nabaritzen da, justu nola aldatzen ari den orokorrean, mendebaldeko kulturean, intelektualen artean baita, zer esanik ez kasetarien artean, terminologia. Gaur egun naturaltzat ematen da merkatuan bizi garela. Ja ez da aipatzen merkatu hori kapitalista dela eta gure kontra doala eta bere interesak defendatzeko egina dagoela. Aipatzen bada sozialismo edo sistematikoki ulertzen dena da totalitarismoa. Ez da ulertzen emantzipaziorako prozesu sortzaile eta berri eta freskoa izan behar den gauza bat. Eta erradikalismoa, mesedez, alderdi eskuin eskuin darren neoliberalek, gobernu horiek erradikalagoak ikusi al daiteke, nik uste dut ez, baina erradikalismoa aipatzen dira, badakigu zer esan nahi duten, zeri leporatzen zaion kultur intelektual honetan, eta dudari gabe erreformak eta aldaketa sakonak nahi duten entzako hor du. Da, adibide txiki bat, baina terminologiera bat aldatzen ari da. Eta horregatik oso erresistentzia eta zaila da berriro, ber antolatzea intelektualki alternatiba bat, aldaketa sakon baten aldekoa, eta batzuk joan behar dira Ego Amerikara, aber zer gertatzen den gara, beste batzuk gelditzen dira hemen, baina gutxiengoetan sartuta ezin dira handik atera, hemen erronka handia dago. Eta, bueno, hau izan da, gobernu honek esan nahi duen aldaketaren inguruan interesgarria dela, dudari gabe. Esperientzia polita izaten ari gara, aprobetsatu behar da, nire ustez, baina horren inguruan eta atzean badago gauza sakon asko. Gauza sakon asko, bueno, eskerrik asko. Bueno, egunon, ongi etorri guztioi, mila esker, etortzegatik, eta ohar orokorri gisa, sarrera gisa, gauzatxo bat esango nuke, ba, historialari gisa, ez da, nik garbi daukat gizarte batean, baita kontserbadorenetan ere, etengabeko aldakuntzak gertatzen dira, direla. Geldo-geldoak, normalean, ikusezinak, iaune guztietan, gehienetan, ikusgarriagoak une berezi batzuetan eta horrelako uneetan alako iraultzak, baina kontuz, iraultza hankaz gora bueltatze batzuk, hau da, aurrerakoi edo aterakoiak ere izan daitezkela, ez da? Baina hori, une berezi horiek normalean mugarri historiko eta jotzen ditugu. Eta nik, pitin bat, egingo dudana izango da gaurko egoera, eta aldaketa izan dugun, bizi izan dugun aldaketa honen inguruan, eta mugarri historiko batzuk aipatuko ditut, eta zer nolako aldakuntza sakonagoak edo ikusi ditugun horretan. Bueno, aurrekarien bila, nik uste dut,
aipatu behar dugula, nik Nafarroan beti zentratuta, aipatu behar dugula, ba, 1841-eko zorioneko eta ditxosozko lege urap, lege pakzionatu deiturikoa, eta horrek ezarritako baldintza politiko eta sozioekonomikoetan. Lege ark erregimen bat, sistema bat ezarri zuen hemen Nafarroan, baina bueno, horretan enaiz gehiegi sakonduko noski. Baina horrekin gertatu zen alako, bueno, erregimen zaharretik zeto zen hemengo egiturak eta sozialean eta nolabaiteko berrantolamendua gertatu zen batez ere eliteen aldetik eta goi mailako gizartean eta aduanen aldakuntzarekin, Espainiar merkatu bakarra sortzean, eta ba, elite horren berrantolamendu bat gertatu zen. Baina hemen Nafarroan gehien bat nekazal produkzioari begira besterik ez, iaia industrializazio hori gabe, apenas edo ezerrez, eta foru sistema berezi batekin, foru autonomia administratibo baten barnean, zerga batzuen bilketa eta kudeak eta elite hoien eskuetan inolako kontroli gabe sarria eta baldintza ezin hobeak eman ziren, hori eta hauteskunde legea kontutan hartuta, lege zentsitarioa 19. mendean amaiera arte suertatuta eta horrela inolako kontroli gabe oso familia gutxiren eskuetan gelditu zen sistema, gelditu zen hemengo bizitza, gizartea eta ekonomia. Eta horrela kazikismoa sortu zen, kazikismoa ezarri zen sakonean. Bueno, bere horretan jarraitu zuen sistema horrek funtsean, naiz eta zenbait aldakuntza ikus ditzakegu ikuspegi sozial batetik tarte horretan, baina funtsean sistema horrek iraun zuen Nafarroan frankismo amaieran eta desarrollismoa sortu arte, desarrollismoa gertatu arte, eta ordun horrekin batera industrializazioa etorri arte, ezta? Dena den tartean egon dira beste aldakuntza batzuk aurrekari gisa ikus ditzakegunak. Adibidez, 19. mende amaieran, azkeneko hamarkadan, sufragio zentsitarioa eta desagertu zenetik eta unibertsala, gizonezkoen unibertsala ezarri zenetik eta hori lotuta zegoen Espainiar estatuko eremuko beste, bueno, leku batzuetan eta hasitakoa industrializazioarekin lotuta zegoen, eta horren ispilu gisa edo hemen ere nabaritu zen, noski alde batetik sufragio gizonezkoen, sufragio unibertsala sortzean, eta bestaldetik hemendik kanpoko industrializazio horren ondorioz, baita ere zenbait aldakuntza politiko etorri ziren eta hemen nabaritu ziren. Eta horrela sortu joan ziren alderdi politiko mota berriak. Ordura arte, alako klub politikoak ziren, eliten eskuetan, kasinoetan eta biltzen zirenak, eta hor antolatzen zituzten beraien hauteskundeak. Hemendik aurrera hasiko dira beste alderdi politiko mota eta berriak, ezta? Sozialismoaren eskutik, nazionalismoaren eskuetatik, eta horrela, ba, bueno, mugarri bat izan daiteke zentzu horretan, zergatik, ba, jende mota gehiago sartzen dela jardun politikoetan, eta horren bidez. Nafarroan ere bai, indar gutxiagorekin, industrializatuta etzegoenez, eta baina horrek porrot hori zen Cánovas del Castillo, berrezarpenaren garaiak, eta bueno, porrot egin eta irten bidea ikusi zuten diktadura baten bidez, Primo de Riberarena, eta horrek ere porrot egin zuen, eta bueno, beste mugarri bat bigarren errepublika dugu. Honetan klase estatu eremuan klase herrikoien halako eklosioa gertatzen da jardun politikoetan, batez ere hirietan, zonalde industrializatuetan eta nekazal langile askotako zonaldeetan ere kontzientzia berri bat sortzen delako. Bueno, eta Nafarroan eklosioura ahulagoa izan zen. Ahulagoa eta betiko eliten nagusitasuna kontrola eta beldurra dena den hor egon zen dena den. Eta denbora gutxira beste mugarri bat, atzerakoia, dudarik gabe, frankismoarena.
Eta horrela, 1841-eko sistema horrenpean eta jarraituko zuten funtsean, nahiz eta mugarri batzuk izan funtsean horrela jarraitu zuten gauzek, baina, bueno, frankismo maieran, desarrollismo garaietan eta Nafarroaren industrializazioa etorri zen, eta horrek ekarri zuen beste birmoldaketa bat eliteen aldetik, eta orain dikan desarrollismo garaietan ez gaude trantzizioan, ez gaude demokrazian, ezta? Eliteen barnean beste birmoldaketa bat etorri zen, langile klase zabalago bat, noski asko zabalagoa sortu zen, eta eskaera berriak eta geldi ezinak, arlo ekonomiko, sozialetan eta politikoetan ere bai. Orduan, beste desarrollismoa badugu beste mugarri baten hasiera edo beste, eta trantzizio garaietakoaren igarle, nola baita. Claro, trantzizioa gertatu zen, austurari gabe, reforma eta austura bi paradigma hoien artean eta austurari gabe, eta hori, hor sendotu egin zen, nolabait, bueno, sendotu edo agerian gelditu zen, ja ordurako sorturiko birmoldaketa, elitearen birmoldaketa hori, eta hoiek agertu ziren, hemen Nafarroan, nagusi, erabatean edo bestean, beraien arazoekin edo, baina nagusi. Baina gehiengoa hori alde batetik elite hori. Eta gehiengoa antifrankistei, ordura arte antifrankistei jarraikiz eta erakunde politiko askotan banandurik eta agertu zen, hori bai. Orduan, politikoki, ezarri ziren, sistema honetan, ba, hori, erregimen bipartidista horretan nagusienak izango zirenak. Hasieran UCD eta PSOE, gero ja PP eta PSOE, eta hemen UPN, PSOE, PSN, eta bar. Orduan, PSOEren bilakaera gero eta eskuin alderago eta ikusita dugu, eta nola hori erregimeneko alderdi bat bihurtu dela. Baina laurogeiko hamarkadaren bilakaera ere badugu, foru hobekuntza sortzen da, nolabait beste mugarri bat zentzu horretan, arlo hori, administratibo eta politikoan, eta sortzen da PSOEren alternatiba frankisten aurrean alternatiba gisa, Felipe Gonzalezen garaiak eta estatuan eta Nafarroan, horrekin batera hemen eragin berezia izan zuen baita ere, etaren eta ezkerreko indar abertzale nagusiaren dinamikak, laurogeiko hamarkadan eta gero PSOEren eroria, UPNren igoera, UCDren ordez, UPNren igoera eta PSNren morrontza, hori erregimen barnean, eta horrela hainbat urtetan, 21. mendera arte, erregimena nolabait bere lorian egonda Nafarroan, naiz eta parlamentuan gehiengo bestelakoa izan edo, baina hori, gobernu gisa bere lorian jarraitu zuen 20. mende bukatu arte. Eta beste mugarri garrantzizkoena izango zen ja 21. mendekoa, Nafar gobernuari dagokionez, Emiliok ongi esan duenez, ez erregimenaren aldetik, baizik eta Nafar gobernu kontzeptua kontutan hartuta. 20. mende hasieran, bueno, sortu zen, iretzat hori oso garrantzizkoa da, hori ikertzea oso garrantzizkoa da, ba, indar abertzale eta progresistak eta ezkerreko batzuen birmoldaketa gertatu zen, ba, hori, Nafarroa Bairen sorrera eta espiritua eta sorraraziz. Nik uste dut horrek suposatu zuen giro aldaketa eta espektatiben aldakuntzak, ba, hori, gobernuari begira. Gero, krisiak etorri ziren, Nabairen krisiak eta krisi ekonomikoa gainera, eta orduan Nabairen inguruan bilduriko hoiek eta banandu egin ziren hiru alternatibetan, hiru alde batetik Amaiur, EH Bildu eta Izquierda Esquerra eta gero abai, eta gero krisi ekonomikoarekin batera beste indar politiko berri batzuk sortzen dira, eta hemen Nafarroan garrantzia berezia duen, ba, Podemosen sorrera eta ikusten dugu. Eta horrela,
2015-eko foru hauteskundeak eta ba, erregimeneko indarrak aukerari gabe gelditu ziren gobernua osatzeko. Baina nola ibili den orain arte eta sartu gabe zen olako ze balizko etorkizuna edo ikus dezakegun hori beste mai inguru batean baten gaia izango da, hori azpimarratu behar dugu. Mugarri hauek ikusita eta bai gehiengoa eta gobernua lortzeko nahikoa lortu dugula, bai, baina gehiengo justua, hori kontutan hartu behar dugu. Oposizio osoa bateratua, gero eta bateratua gainera, bere erregimenaren alde, arriskuan ikusten duten bere erregimenaren alde, eta bere baliabide asko eta erraldoiekin. Eta. Hau da, aldakuntza ez da bat ere itzulezina. Edozein momentutan eta azkeneko hauteskundeetan, aste honetan bertan ikusi dugun bezala, nahiz eta hauteskunde ezberdinak izan, eta badakigu jendearen jarrerak ezberdinak direla segun zer nolako hauteskundeak diren eta, baina kontuan hartu behar dugu, ba, ez dela bat ere itzulezina egoera. Erregimenak oraindikan hori jarraitzen du, aukerak izango ditugu, segun nola jokatzen dugun, eta aukerak izango ditugu, bai, gobernua gure eskuetan, edo aldakuntzaren aldeko eskuetan izateko, baina hori edozein momentutan gerta daiteke atzera pausoak, aurrera pausoak, eta bar. Hori, funtsean gaur egun dena den, gure gaurko mugarri historiko alako sarrera bada, halako atalase bat dugu. Eta bai, baita ere atzera eta aurrera egin daiteke, egin daiteken egoera bada. Eta hori bai nik uste dut argi agertzen dela eta hori oso hori ez dakit baikorrago ikusten dut nik oro har gizartean mentalitate politikoi dagokienez ba beste epe historikoetan baino egoera orekatuagoa gaudela esango nukenik egoera bai bukatuko dut ja bukatzen dut elite zaharraren nagusitasuna krisian sartu da, oraindikan, hor jarraitzen du, indartxu, dudari gabe, baina krisian sartu da. Eta hori, nik hau planteatu nahi nuen, besterik gabe, mila esker. Bai, bueno, egunon berriro ere, eta eskerrik asko, nik hiru ataletan antolatu nahi dut ene ekarpena, lehenbizikoa holako sarrera gisa berez gaurko aurrekarien inguruko gogoetaren, bueno, arira ideia batzuk mai gainean jartzeko, bigarrena nere hipotesi nagusia azaltzeko eta hirugarrena saiatuko naiz, baina jakin badakit ez duala denbora askirik izanen, normala denez, horren gakoak edo horren zergatiak aurreratzen, ez? Gogoretanen helburuei dagokienez, iruditzen zaiz ziklo begirada laburretatik haratago joan beharra dagola. Garai likido hauetan ematen du dena dida batean gertatzen dela, arrazoiek ez dagola, begirada luzerik ez dela behar, bueno, nik gaur esango nuke eta uste dut azpimarratu beharra dagoela, inoiz baino beharrezkoagoa dela horrelako, bueno, begirada zabalagoak eta luzeagoak ematea, ezta? Honek sakonketa ematen dio gogoetari, eta ateratzen gaitu nolabait etengabean errepikatzen den orainaren esparru horretatik, ez? Badirudi ez dagoela alternatibarik, ez dagoela etorkizunik, ez gatozela inundik, bueno, ba hori oroitzea merezi du, ezta? Ikuspegia zabaltzeko. Bestea beste kokatu, gure burua kokatu alizateko, nun gaude? Aldaketa olatu haundi eta zabal batean gaude? Oraingo oposizioak, hau da, erregimen zaharrak esaten duen moduan parentesi labur batean gaude, hau da, segituan itzuliko da benetako Nafarroa erregimena eta orain gaude saluespen mugatu batean. Hori ez dago oraingoz jakiterik, ez da, baina, bueno, une puntualetatik haratago joatea
ziklo zabalagoari erreparatzeko eta bueno, iruditzen zitzaidan ariketa interesgarria dela, ez? Boliviako lehendakari ordea García Linerak esaten du olatuak gertatzen direla, baina momentuan oso zaila jakitea olatuaren zein unetan zauden, zuk ez dakizu. Azken finean irakurketa historikoak beti gerora egiten dira, ez? Irautza Bastilla hartu zutenean etzekiten irautza frantsesa egiten ari zirenik. Egiten ari ziren beste zerbait, gero hori denok ezagutzen dugu irautza frantses bezala, baina beraiek ez zuten hala ikusten eta boltxebikeak ere, bueno, ez ziren egiten ari gu gero ikusten duguna, egiten ari zaren orduko garaien araberako zerbait, baina gero irakurketa retrospektiboki egin dira, eta orain gertatzen ari dena ere, bueno, bestela ikusiko du denbora pasata, baina zaila bada ere, nik uste komeni dela ariketa hori egitea, ez? Orainaren tirania horretatik nolabait zera alde egitea. Ibilbide historikoak, hemen aipatu diren gauza batzuk azpimarratu nahiko nituzkenik. Historia prozesua da, o prozesua baino prozesuak, ez da? Joerak ikusten dira, joeren arteko talka daude, antagonismoak nagusitzen dira, borroka da, klase borroka, interes borroka, mundua ikusteko molden arteko borroka, eta lehiak eta borroka eta gata azka horiek, bueno, nolabait elkarre korapilatzen dira, eta batzutan ikusten ditugu jarraipenak, eta beste batzutan austurak, normalean austurak eta jarraipenak erabat nahasita daude, eta edozein azterketa egiteko erreparatu behar diogu ere kopuruari. Une historiko bakoitzean zer gailentzen ari da, ez? Austura joerak nagusitzen da, jarraipena edo errepikapena horri erreparatzea gauza importantea, ez da? Eta horretarako beti ez dira, nahasten dira temporalidadeak, ziklo ezberdina daude, eta eskala edo lurralde ezberdinak ere korapilatzen dira. Badago euskal zikloa, badago Nafar zikloa, Nafar temporalidadea, eta badago Espainiar temporalidadea, eta badago Nafar eskala, euskal eskala, eta Espainiar eskala ere bai, eta gurutzatzen dira. Espainiar eskalan eta Espainiar temporalidadean austuraren aukera bukatu zen aspaldi. Eta orain, mai gainean jarri da berriz, edo horrelako irudipen bat eman da, ez da? Baina euskal eskalan, Nafar eskalan, austuraren aukera hori, aukera bezala behintzat ez da inoiz desagertu. Erreferentzia hori beti mantendu da. Orain, azkenengo bi urtetan, momentun batean, euskal temporalidadea eta Espainiar temporalidadea eta bi eskala horiek berriz bestela uztartu dira, eta bazirudien, estatuan ere austura baten aukera nagusitzen zela edo irekitzen zela. Orain esan dezakegu maila batean espejismo bilakatzen ari dela edo aukera hori nolabait mugatzen ari dela. Baina hau ere kontutan hartzea importantea da. Hau da, begirada ez da inoiz neutroa, ez da berdina ziklo luzei erreparatzea ala ez, eta ez da gauza bera eskala batean mugitzea ala ez. Hau da, eskala Espainiar horri kasu egitea edo gurean mugitzea. Ez da, bueno, niri itzuen zitzaidan ideia hauek mai gainean jartzea komenigarria zela azterketa egin alizateko, ez? Hipotesi nagusia. Bueno, nik mai gainean jarri nahi duan ideia da errosakon eta ibilbide luze samarreko aldaketak batetik eta erregimena eta bere aliatuen krisia bestetik uztartu direla lubaki edo aukera historiko bat irekiz Nafarroan. Austuretarako aukera irekiz. Austura pluralean erabiltzen dut, bestela batzutan austura mitifikatzen dugulako eta kasik austura bilakatzen dugu neguko jauregiaren harrera, ez? Eguna edolako, bueno, austura singularrean baino askotan austurak dira, erregimen austurak, aldaketa austurak, Emilio aipatzen zuena paradigma austuera, austura nik uste termino horietan nahi baduzue difusoagoa da, baina aukera gehiago ematen dizkigu ere horrek, bueno, bestela pentsatzeko, ezta? Nik uste beraz, une irekian gaudela Nafarroan, une gatazkatsua, polarizazioa eta politizazioa areagotzen ari direlako, eta baditugu, azkenen urtetan, ireki dira austuretarako aukerak, eta beraz, austuretarako potentzia handia atzematen da, baina austuretarako zailtasun handiak ere atzematen dira.
Horregatik esaten dugu aukera irekia dagola. Ez dakigu zer gertatuko den. Kasik ezinezkoa da zer gertatuko den jakitea. Esan genezake azkenen urtetan gertatu den gauzarik nagusiena aldaketa gogoa jendartetik instituzioetara iritsi dela. Jauzi hori, jauzi kalitatezko jauzi hori, ez da nola nahiko jauzia, jauzi historikoa da, hori da, esan dezakegu, Nafarroako azken urtetan gertatu den aldaketarik haundiena. Eta oso zaila da hori neurtzea aldaketa horretan gaudelako. Pentsa ezagun lehen esaten genuen alako toki batean ezin zen alakorik egin duela urtebete, hain zuzen ere duela urtebete aipatzen ari garen aldaketa ez zeolako abian. Oan oso zaila da neurtzea duela soilik urtebete instituzioetan, eta hori azpimarratu nahi dut, hasi zen aldaketa hori. Aldaketa beste mailatan aurretik abiatuta eta aurreratuta zeolako, ez? Garaipen elektoral batek ahalbideratu du jendartean nagusitzen edo atzematen ari ziren aldaketa gogo hoiek, hemen nekea zerea aipatu da, nekea eta ilusioa instituzioetara iristea, ezta? Bueno, hori da hipotesi nagusia. Hipotesi nagusi horren arabera ez dago jakiterik zer gertatuko den. Nepotizio horretan nagusitzen den, diagnostikoan nagusitzen dena da talka. Talka. Egitasmo eta asmo ezberdinen arteko talka. Ta talka hori ez dago bukatuta. Esan ezagun episodio bat ikusi dugu, iazko hauteskundetan, gehiengo instituzional berriak osatu dira, Nafarroako gobernuan zein udal gehienetan, baina ikusten dugu, gerora egin diren hauteskundetan panorama aldatu dela. Eta bestalde ikusten dugu, aurreko erregimenaren indarrak ofentsiban daudela dagoeneko, lehenbiziko sok ura gaindituta, eta beraz, nabarmena da, areagotzen ari dela lehia hori, eta horrengo hilabetetan gehiago, ez, areagotuko dela, ez da. Duan, bueno, nola iritsi gara egoera ontara, ez? Importantea da, eta gaurko lehenbiziko saioaren helburua hori zen, ez? Aurrekariak nola baita aintzat hartzea. Esan dezakegu, azkenen urtetan erregimen horren zilegitasunaren gainbera edo krisia handia gertatu dela. Zer da zilegitasuna? Azken finean izan da, erregimenak, atxekimenak biltzeko gaitasunaren krisia. Gero eta zailtasun handiagoak izan ditu erregimenak jendearen babesa lortzeko, ez? Errelato integratzailea nagusitzeko, gaitasun hori galdu dute, beste termino batzutan hegemonia krisia izan dela esan dezakegu, eta horretarako hori aztertu alizateko, igual oroitu beharko genituzke zeintzu diren erregimenare, ozeintzu izan diren regimen foro bekuntzaren Espainiar Konstituzioan eta Espainiar Estatuan ongi uztartuta egon den, eta dagoen, zen erregimena ez baita desagertu, erregimen horren funtsak edo oinarriak, ezta, eta bere narratiban nagusitu diren ideiatanik bi azpimarratuko nituzke. Bi balore, bat ilusioaren araberako arrotasuna sortzen da, eta bigarrena beldurra, mehatxua, eta beldurraren arabera sortzen da ere erreakzioa. Erregimenak olako bi oinarri izan ditu. Ilusioa deitzen aldugu nabarrismo del bienestar, edo horrelako formula bat, ezta? Hau da, Nafarroako oasisa. Hemen lotura badago ere komunitate autonomoan EAJak izan duen hildoarekin. Parekotasun batzu badaude, gero ezberdintasun haunitz, baina parekotasun ba ez, ze ongi bizi garen Nafarroan. Hori Miguel Sanz zenbatetan entzun diogu, ezta? Hori zen Espainiari lotutako eta Europari lotutako Nafarroa horretan ederki bizitzea zegoen, ez? Hori izan da erregimenaren oinarri bat. Eta bigarrena, kasu Nafarroa arriskuan dago. Eta Nafarroa arriskua dago, eta arriskuak izan ditu bi maila. Bi kokapen edo bi jerarkizazio edo bi graduazio, igual esan beharko genuke. Beldur atabiko historikoa Euskadiren aneksionismoa, kasu Nafarroa arriskuan dago, Euskadik jan nahi gaitulako. Eta horren bertsio esageratua eta. Aneksionismo euskadianoa mamu horren bertsio gogorrena eta da. Historian zehar, eta etzegonean beste graduazioan zegoen, eta etaren borroka armatua desagertzen denean esanguratsuki kostatzen bazai ere segituan itzultzen da, regimena itzuli da bestelako beldurrari, ez? Euskera inposatu nahi gaituzte, oraingo bertsio postmodernoa inglesaren kontra doa aldaketa, hori ja ez da, ez da gaztelaniaren defentsa soilia, orain ja inglesa da, ez? Inglesaren kontra doa aldaketa, eta bar, hori hoiek izan dira, nola
nolabait oinarriak, ez? Baina oinarri horiek erori dira azkenen urtetan. Krisian sartu dira zergaitik? Bueno, ba, krisi ekonomikoa, ustelkeria, jendearen nekea, giro horretan ilusioa hori pizteko mito hori Nafarroako oasisa erori da. Nafarroan ez da inongi bizitzen, eta hori ahuldu da. Eta bigarrena, hor ustelkeria paper eta gobernuan egon direnen arrokeriak ere izugarrizko eragina izan dute. Baina krisi ekonomikoaren efektuan nabarmena dira, Europaren ilusioa, estatuarekiko lotura ja ez da perzibitzen abantaia bezala, zama bezala baizik, baina beste esparruan ere eman diren aldaketak azpimarratu nahiko nituzke, hau da mehatxuaren, beldurraren oinarri horretan, ez? Batetik borroka armatuaren bukaera eta ezkera bertzalean egokipena, eta gondiren aldaketa horiek sustengorik gabe utzi dute maila batean narratiba hori, eta beraiek ez badira konturatu ere, zen segitu dute berdin, konturatu ez badira ere hor galdu dute jendearekiko loturarako aukera bat, eta gero gondira aldaketa importanteak, lehen Vicente aipatzen zuen, hor Nafarroa bairen aldetik kultura politikoaren berrikuntza ere etorri zen, ados egon ala ez, baina hori nabarmena da, eta berrikuntza handia izan zen, eta oro har abertzaleok azkenen urtetan aldaketa eta berrikuntza handiak egin ditugu Nafarroan nafartasuna disputatzeko asmoarekin. Nafarroako bandera, Nafarroako nortasuna, guzti hori disputatzeko. Eta hori oso gauza interesgarria izan da, hor nabarmena izan zen adibidez 1512ko konkistaren urteurrenean, Nafarroako nortasuna eta historiaren eredua disputatzeko borondatea gaina arrakastaz. Kolokan jarri zelako narratiba ofizialak, ez? Orduan, agertu da, eta ja bukatzen joateko, erregimenaren posizioa gero eta itxiagoa, gero eta sektarioagoa, gero eta itxusiagoa zen bitartean, gero eta fundamentalistagoa zen bitartean, proiektu kontrahegemoniko bat osatzen ari zen, gero eta zabalagoa, gero eta anitzagoa, gero eta bizi gehiagorekin. Horrek ekarri zuen nolabait indar korrelazioaren eta narratiban arteko txoke horretan izugarrizko aldaketa. Bukatzeko nik azpimarratuko nuke azken finean diskurso kontrahegemoniko bat osatu dela azkenen urtetan, hau da bestelako Nafarroaren egitasmoa oso difusoa, oso abstraktua, oso anitza, horregatik aukera egonda indar oso ezberdina biltzeko, batzutan faltan botatzen aldugu igual zehaztasun gehiago, ausardia gehiago, baina jakin behar dugu aldaketa posible eginda ezberdinen arteko akordia lortu delako. Behar bada, aniztasun hori batzutan ez zaigu gustatzen, baina jakin behar da ezinbestekoa izan dela. Baina, eta bukatzeko, azken finean, nik esango nuke instituziotara iritsi dela aldaketa bi arrazoi nagusiengatik. Lehenbizikoa, mobilizazio, aktibazio eta diskurso kontrahegemoniko potente baten indartzea gertatu delako azkenengo urtetan, eta horre ere eragile berriak agertu dira, 15M, Podemos, koalizio berriak eta bar, guzti hori aintzat hartu behar da. Hau da, mobilizazio ziklo batek ekarri du aldaketa instituzioetara, hori da lehenbiziko ideia eta bigarrena, eta honekin bukatzen dut, gaitasun politikoa egonda ere eragile politikoen aldetik norberaren estrategia eta aldaketarako aukera probesteko. Eta hori importantea da. Hau da, gaitasuna egonda mobilizazio ziklo bat aldaketa errealerako aukera bilakatzeko. Eta hori oso importantea da, historian ere ezagutu ditugulako beste olatu batzuk, baina olatu horiek, mobilizazio olatu horiek askotan ez dira bilakatu, edo ez dira lortu, edo zuten lortu horrelako aldaketarik. Eskerrik asko. Ba, eskerrik asko izlariei, benetan aberasgarria, mamitsua, eta orain, bueno, galdera txanda izango dugu, badugu nahiko denbora gainera, hortaz, gonbidatzen zaituztet parte hartzera, eta hemen dauzkagula probestera. Bueno, nik galdera bat sortu zait, hasiko naiz ni. Azken asteetan edo, bueno, azkeneko bilabeteetan edo hiru izan ditugu hainbat notiziola gogorrak, ETB-ren seinalearen itzalpena, Iruñeko aurreskolen lerrobe, Euskal Lerroberri hoien irekiera
prozesu horren geldiarazi duela epaileak, eta bueno, hor ikusi dugu edo nik uste ikusi dugula eskuinaren boterearen jarraipen edo jarraikortasun bat. Historikoki edo zakite noraino horrela den, edo zakite rabieta bat den, edo zakite zeirakurketa egiten duzuen zuek historia ezagututa. Irundako galdera. Nik erdi txantxetan, erdi serio, esan hori dut lagunei, eta esan hori diet, ba, gobernu berriarekin lortu duguna da dela gobernua bera oposiziora pasatzea. Benetako boterea oraindik erregimenaren indarroien eskuetan dagoelako, nolabait. Eta hor ikus dezakegu noski Nafarroan zer nolako baliabideak dituzten komunikabideetan, bai telebistaren bidez, bai paperezko euskarrien bidez eta baita ere nola beraien eskuetan duten Madrildik datozkien laguntza mota guztiak eta instituzio judizialekin edo ministerioen bidez eta orduan hor badu nik ez dut uste bakar-bakarek alako rabieta bat denik, baina bai bueno, adierazpen batzuk zein darra duten eta kontuz ibiltzeko. Ni ez errepikatzeko Bizentek izan duena, hori ohikoa da. Hasieran ni aipatu dut, aldaketa da, aldaketa politikoa, baina ez aldaketa sozioekonomikoa. Eta kanpoan gelditu diren alderdiek eta zituzten baliabide guztiak ukiturik gabe daude. Orduan, hori normala da. Agian ez dugu, aipatu ez duguna da, normalean aldaketa bat edo iraultza bat ematen denean, astutzen zaiguna da, horrekin batera zer sortzen den ere aztertzea. Eta iraultzarekin batera sortzen dena da, ba, kontra iraultza. Horrela izan da. Eta justu iraultza bukatu direnean, aipatu diren kasuetan, hor daude, indar kontra iraultzaileak, ba, justu, ba, egin dena desegiteko. Alden guztia desegin, ziurazki ez, horrela sortatu da. Orduan, hemen gauza bera, elkarte ekonomikoak, ardezakizue, empresarioen elkarteak. Bitxia izan arren, sindikalismo munduan, zatik eta zeren, orain arte, paradigma hori aldatu arte, beti sindikalismoa modu orokorrean erreformista zen irautzailea, edo bultzatzen zutena aruntzazi joan. Baina gaur egun ni gutxienez, sindikalismoaz landu dudana, hori garbi erakutsi zidan bi sindikalismo mota dagoela eta bat hobetu ibiltzen dela sistema honekin eta ez sistemarekin, orain arte izan den sistemarekin edo transizioarekin batera sortu zen lan harremanetako eta harremanetarako sistemarekin eta ez erreforma edo irautza edo austura arriskutsu baten alde. Hori sortatzen da, orduan, zer esanik ez telebistaz, kasualitatea, ETV moztu zen kanpaina hasi baino lehenago nen. Zango dira, zer eta nola zer motako eztabaidak izan daitezke hemen, edo gutxinez esateko planteatzen ari diren eztabaidak eta egiteko politika moeta hau, ba ez dugu gustoko negatik, bi, ez dago modurik. Ez irratirik, ez egunkaririk, hortan ere salbuespen badugu, baina ezin da alderatu. Nafarroan ez dira bakarrik hemengo egunkariak irakurtzen dira toki guztitakoak. Eta nik oso poderea handia dute, horrela izan delako. Orduan nik suposatzen dut, gobernuan eratu zenean imaginatuko zutela justu sartu edo gauzak egiten hasi bezain pronto, horren kontrako jarrerak sortuko zirela. Beti hasieran galtzailea gelditzen da, pizka bat grogi, nokeaturik, baina handi gutxira azten dira gauzak berrantolatzen. Eta aipatu diren kasuak, ba, angarbi daude.
badira gai beroak eta hortik ez gara pasako, edo ez gara hain erraz pasako. Hori normala da, normala da, eta hemen ikusten da, lehen esaten nuena, ikusten ari direla bi bloke, bi talde ezberdinak, ez homogeneoak, baina hori nik uste dut ondo dela, ikusteko non dagoen asuntoa, gobernu honen aldeko botu guztiak esan dudan bezala ez dira ez garbiak, ez konzienteak, ez pizka bat erreazioaren gatik izan da. Eta hori mantendu behar da, esan ez hor daude, hor jarritzen dute. Hor jarritzen dute, ez dut pasanai komentatu gabe, joan egunean, Diario Navarra honen, egunkari honen, zuzendaria hil zela, eta bueno, ba izan da beste bat, transiziorako funtza eman duen persona bere izan zen, funtza demokratikoa, hau da txistea, funtza demokratikoa. Eta, bueno, hori kate, ez daki, telebista normal batetan, egiten dituzu bidiru programa, zer gertatzen da persona honekin, mesedez, zer egiten duzu, gure berria maitatuan zerbait idazten bausundo, baina irakurtzen dugu, irakurtzen dugunok. Eta hor nabaritzen da, falta zaigula kultura berri bat egiteko, eta bakarrik aldaketa politika bat, trinkotasun handia. Iniziatiba eta ekimen asko, asko eta denbora behar da hortako, baina egin behar da, ez dakit irakurri zen uten, ja honekin jarraituz, joan egunean Juan Mari Larrartek berrian justu aipatzen zuen artikulu batetan nola dagoen, euskal kultura eta azken finean, hor dagoena hori da, baina zer egin, ikusi behar da, baina egin bai, eta alde hortatik haiek, frankismoan menderatu dutelako dena, gero ere badute, ezin duzu imaginatu gaur bertan, administrazioan zer resistentziak dauden, gobernu honek aurrera gauzak aurrera eramateko, eta ez dira ikusten, ez dira frogatzen, normaltzat hartzen dira. Baina ezin duzu imaginatu, baten batek agian pentsa dezake, abiadura motela darama gobernu honek, bagian bai, baina zer gatik, batzutan horrela ez delako ikusten, baina beste batzutan, galga handia hor dagoelako. Galdetu udalean, langilei, bueno, gintxutin duenaren gatik, ordan, hori normala da, baina ze tamainako erresistentzia dagoen, ba, agian publikoak ez daki, ezoek, bergatu, modu horokorrea, baina hori normala da. Bigarren Errepublikarekin gauza bera sortatu zen, Florenek aipatu du eklosio bat, bueno, hor dago, olatu edo guain handi bat, baina bi urte barru, ba, bere baliabidekin antolatu zuten, nire ustez garai horretan izan den alderdi politikorik modernoena, propagandaldetik, antolakuntzaldetik, eta niz eta hori gutxi izanik, bueno, orduan jago eta mazeian antolatu zuten beste gauza bat. Baina hor dago, iraultza kontra iraultza, reforma edo austura eta ez reforma, zera, likidoa batek aipatu dure, horako, zera, orduan normala da, oso normala. Zuntua da, hori jakin da, edo orain hori ikusita, zer egin, tin, hori da. Nire iritzia, abiadura gehiago jarri. Zengaiek sartzen direnean gobernuan, sartzen dute bosgarrena. Eta gero, etortzen direnek, badituztela urte desegiteko hor egin duguna. Baina hori da nire iritzia, bera. Hori egin behar da, dena azkartu. Bai, bueno, ni azkenengo ideiarekin erabata doze, azkartu behar da, eta gatazka polarizazioari beldurrik ez, aldaketarik ez baitago polarizazioari gabe, ez da. Ni bi konzeptu, honen aria, bi konzeptu ekarri nahiko nizuz, eta uste dut gaurko saio, oza, orain saio honetan, eta aurrengoetan ere baliogarria direla, ez, bigarren mailen inguruan gainera hori da funtsa maila batean. Nik uste dut erregimen kategoriak balio dula gauza hauek aztertzeko, ez. Bereizten dugulako gobernua da udalena, gobernua da Nafar gobernua, bero batzutan tentaldia dago, eta hori da poterea, eta joe, poterean balin bazaude dena egiteko aukera duzu, gezur hutsa.
ez da egia. Erregimenaz hitz egiten badugu da, erregimenak hobeki deskribatzen duelako boterearen maparen konplexitatea. Eta konplexitate horretan, erregimena zer da? Erregimen da indar korrelazio baten kristalizazioa, horren zehaztapena, ez? Horren sedimentazioa. Eta azken finean, indar korrelazioa zer da? Indar korrelazioa da, zuk duzula egunkari txiki bat, edo irrati txiki bat, asko kostatu zaizuna egitea, eta beraiek dutela botere faktiko bat, egun urte baino gehiago dituna, izugarrizko eragina, Diario Navarra, edo indar korrelazioa zer da? Beraiek dituztela telebistak, eta zuk ezin duzu ez da ETV ikusi ere, ez da egin, ez da ezin duzu. Ban, indar korrelazio materiala da, aldaketaren alde egon daitekela enpresari txiki batzuk, kooperatiba batzuk, ekonomia soziala, eta enpresa haundi guztiak eta multinazionalak aldaketaren kontra daudela. Errealitate material hori hor dago eta gainera ideien munduan indarrak ez daude bat ere parekatuta. Batzuek izan dituzte baliabide guztiak eta urte guztiak nahi izan duten zentzu komuna nagusitzeko eta zuri hori aldatzea kostatzen zaizu izugarri eta askotan erreakzioan zaude, zaila delako horri buelta matea, ez? Nik uste dut erregimenak ematen digu, erregimena da sindikatu batzuek patronala eta gobernuarekin izan dute privilegiozko harremana, Diario de Navarrak duen eragina, hori dena da erregimena. Emiliok esaten zuena, jende asko instalatuta administrazioan neutrala ez dena, batzutan pentsatzen dugu administrazioan dagoen jendeak zerbitzatzen duela edo betetzen duela arduradun politikoak ematen dizkioten aginduak, batzutan bai, eta beste batzutan ez, orain udaletxetan dagoen jende asko horretaz ez bazekien orain konturatu da. Sabotajea batzutan ez evidentea, baina sabotajea. Orduan, nik uste dut errealitate horri erreparatu behar zaiola, horregatik erregimen konzeptua nik azpimarratuko nuke. Eta bigarrena, subordinazioa. Subordinazioa da azken finean, eta hori ere lehen Emilio aipatu du, eta azken finean gu ez gaude Nafarroa, jendartea, baita ere instituzioek estatuarekin duten harremana, nahiz eta paktismoaren mito hori, ez da, berdintxoen arteko harremana, eta kultura politikoa eta jendarte bezala, nola baita esateko, Gran Wyomingena dago gure etxe gehienetako egon gelan sartua. Iñaki Perurena gure nortasuna hitz egiten ez dago gauero Madrilgo edo Kordobako egongeletan, hau da, hori askotan aipatu da, ez? Isuria edo informazioa eta informazio kulturala edo isuri edo transfusio kulturalak argi dago ura bezala goiti bera doa eta gu behian gaude. Guri erortzen zaigu, Madriletik erortzen dena, baina guk ez ditugu gure mezua kolokatzen, ez gaude parekotasun horretan. Horrekin, nire uste dute, aitzakea gondaitekela, ezin dugu ezer egin, ez da derrotista izatea, ez? Baina edo zein aldaketa aurrera emateko, ilusioa ongi dago, baina ilusionismoa ez. Ilusioa, baina jakin behar dugu, zailtasun handia daudela, zen diagnostiko hon bat egiten ez baduzu, hausia egiten zuen galdera, ez? Erreazio hori prebiseblea da, eta baina jakin behar, nire ustetan, Nafarroako eskuina oraingoz ez da mobilizatu, ez dut zenizo izan nahi, baina nire uste du, Nafarroako erregimena egon dela tanteatzen orain arte. Osa, ez du kontrafensiba orkoak ez dira oraingoz mobilizatu. Ari dira saioak egiten, baina orain etorriko dira eta denbora dute, eta batez ere, nik uste dut, beraiek ikusten balin badute aldaketaren blokea berez ez dela zatikatzen edo ez dela ultzen, ofentsiba ez da nola nahikoa izango. Beraien ikuspegian, beraien aden zerbait kendu diegu. Eta hori oso normalean privilegioan beti, privilegio bat izan baduzu beti eta momentu batean sentitzen baduzu kendu egin dizutela, reazioa izugarria da, izugarria da. Badaude galderak. A ber, hemen. Mikrorik badago? Bazakigu. Mikrorik ez?
Orduan, entzuten dugu, hori, erregimena eta eskuina eta ezkerra ongi nabarmentzen dela, gaur egun, erran aipatu zuzterkeria ere, aipatu nahi dut, Aroztegiaren promotoreak nor diren, Kaixagaloa, Kaixagalizia, erreskatatutako bankoa, sikabeia bediren... Barkatu gauza bat, oso gai mamitsua iruditzen zait, oso, oso. Bai, Aroztegiako igual proiektuaren inguruko debatea do, sortu daiteke igual bigarren mai inguruan edo... Bai, bai, bai. Bai. Agian bukatuko dut badearekin, ez? Bigarren partean nahi baduzu gehiago sakonduko dugu, baina kontatu duzuen historia horretan eta planteatzen den, ez dakit, ikusten dut aiza dutela oso ongi bereizten, ez? Eskuina eta ezkerra eta non dauden hemen polarizazioa Nafarroan, baina gaztanen argi dago hori ez dagoela hain argi eta... esan dako ezakit komentarioren bat, baina hori, oso gai mamitsua denez, gehiegi sartu gabe. Ez dut gauza berezirik izan behar, agian itxegiterakoan badirudi bi polo do, indarra bi tokietan daudela, baina nik oso garbi dut oso heterogenea direla, bai, toki batean eta bestean. Eta kontra esanak, hori larria da, baina badira ere, eta ez nahuela harritzen. Beste goza da zer egin behar zen edo nola funtzionatu, ni dudarik gabe beste modu batez egin izan dituzken gauzak. Baina historikoki horrela da. Nik aipatu dut bigarren republika, hasi bezain pronto dena demokratak eta republikaren aldekoak izanik, denek bere ideia propioa, ideia berezia zuten nola egin nekazaritza reforma. Normala da. Egin behar dela bai, baina noaino, txin, txin, osea, nire txat ez da arraroa, baina sortzen den, mina eta segona eta zondia da. Hori nola kudeatu hori interesgarria da, zer egin behar zen horretan. Niri, nilen aipatzen nuenian, erregimenaren kontzeptua interesgarria iruditzen zaidala, ez, esaten nuenean, nik uste dute erregimena maila batean erregimenan gaude. Ez da bakarrikan erregimena dago. Erregimenarekiko austurak ez, nor bere buruan ere egin behar ditu eta bere jarduera. Nik uste dut hori kostako zaigula, ez, nik uste dute nabarmena dela erregimenaren irakurketa berdina ez dutela egiten aldaketaren aldeko indar guztiek eta nahiz eta terminologia berdina erabili gauza ezberdinak esaten aldira, ez? Nik hori, lehen esan dut, nik hori eta badakite kontrasan batekin talka egiten duzunean zuzenean, behar bada zure sensibilitatea beste bada, eta normala da, erabat ulergarria da, ez da? Baina aldaketa Nafarroan gertatu da, hain zuzen ere, ezberdintasun hoien gatik. Ezberdintasun hoiek elkartu gabe, etzen aldaketarik egongo. Orduan, neri ere gustatuko litzaidake paketea erostea inolako pegari gabe, kontrasanei gabe, ez da? Bueno, ba ez dago, paketea erosten duzu kontrasanekin. Horrek ez du esan nahi kontrasanak jan behar dituzunik, ez? Baina bai, jakin behar dela, irakurketa horiek beharrezkoa direla ongi kudeatzea, ez? Nabarmena da, aldaketaren aldeko indarrek kontrasanak dituztela Aroztegiaren inguruan, euskalgintza aipatuko du arratsaldean, baina euskalgintza maila batzuetan aldaketaren aldeko indar batzuek esaten dute han ez dela aurrera goioan behar obsesio identitarioak direlako. Eta esango diazuen nola bereizten den mezu hori erregimenaren mezutik, ez bada mezu bera. Orduan, erregimen bat aldatzeko batzutan erregimenaren esparruan hanka bat duzu edo dute batzuek. Orduan, nik uste dut hori ongi dagola eta horregatik hasieran aipatzen genuen aldaketaren inguruko
hausnarketa bat ez da esatea aldaketa, bai, ala ez, aldaketa perfektua edo aldaketa zapuzketa handi bada eta ez du ezertarako balio. Graduazio guztiak aintzat hartu behar da. Horregatik alako ez da behar, ikusten dut, aberasgarria direla, ez? Kontrasanak daude, austurak eta jarraipenak ematen dira, krisiak, aserreak, hori hor dago, eta bai, atzematen da, erregimenaren itzala, nik hori personalki ere ikusten dut, erregimenaren itzal hori oso potentea dela, baita aldaketaren esparruan ere bai, eta hori mai gainean jarri behar da, ez da? Baina testu inguru horretan ere kokatu behar dugu, aldaketarekiko jarrera positiboa ez da akritikoa, kritikoa da. Kasik inorkez, nik uste dut inorkez dizula Nafarroako aldaketaren alde hitz egingo inolako kritikari gabe. Ez da gobernuan dagona ere. Ora, nik uste dut hori dela errealitatea. Bueno, ba besteak beste anitza delako, ez? Nik uste dut hori mai gainean jarri behar dela eta etorkizunerako nire iritzi pertsonala, da ados nago, osea, ez? Hausnarketa horrekin austurak egin behar dira, ausartago ibili behar da eta urrats gehiago eman behar dira, in zuzen ere erregimenaren itzal hoiek gainditzeko. Baina hori ongi egin behar da, zen hori egin behar da aldaketa arriskuan jarri gabe, zen aldaketa esan nahi dute, ez kontuaz da esatea, bo, eske hau ez galtzeko beldurra dela eta ez gara ausartuko kritikatzen, bai, kritikatu behar da. Bai, jakin behar dugu batetik hemen esan da, aldaketa ez da itzuli ezina, edozein momentutan atzera egin dezake, ez da? Baina gainera segun eta nolako deatzen dugun, igual aldaketak porrot egiten du, ez kanpoko presioen eraginez, bueno, presioen eraginez, baina ez horrela, hau da, erregimen zaharraren aldekoak berriz irabazten dituztelako hauteskundeak, baizik eta aldaketaren blokea apurtzen delako, eta tragedia bat litzateke aldaketaren blokea apurtzea. Horrek ez du esan nahi dozen gauza justifikatuta dagonik, baina eta gaurko begirada historikoak esaten digu horrelako koalizioa, zen koalizio bada esentzu tradizionalean, baina bai indar metaketa ez dirala erraz eraikitzen, bestea beste, harreman historik, gaur egun aldaketaren indarren arteko harreman historikoak, ez dira arrosazko bideak izan, eh? Oso egora, oso harreman konplexuak izan dira, beste giro bat dago, eta hori zaindu behar da, nire ustetan. Ez akritikoki, eh? Ez, baino zaindu. Labur, aipatzeko, bai, hori, indar ezberdinak gaudela, indar metaketa hori gertatu dela, eta jarrera ezberdinak egon daitezkela, arazo orokorri begira baita ere. Batzutan akordioa lortu dira, beste batzutan kilikolo, vale. Baina ja, arazo zehatzak, zonalde batekoak eta gertatzen direnean, ja ez da bakarrik alderdi edo koalizioien ezberdinen arteko ikuspegi ezberdinak. Ez da hori bakarrik, gainera zonalde horietan ere normalean, naiz eta indar batekoak izan edo beste batekoak izan, normalean sortu hori dira, eta hori historialari gisa esaten dute. Sortu hori dira hor normalean, horren inguruan interes mota bat edo beste interes mota bat dutenen artean, sortzen dira baita ere talka horiek eta, baina eta askotan ez dira izango segurazki nori eman dioten botua edo baizik eta beste eguneroko kontuetan eta hori ere kontuan hartu behar dugu gauzak aztertzeko orduan. Nik bestalde arazo horretaz eta ez dut pertsonalki ez dut ezer ezagutzen ez dakit nola doan eta oso gutxi ulertu dut zer gertatzen ari den hori, baina hori beste kontu bada. Euskal Herri osoan Podemosek hartu den indarra, horren inguruan jakinen okabizka bat ze esplikazio ematen dio zuen zuek, alderdi berri batek, alderdi zar eta potente baten inguruan, nola sortu den hori, eta batez ere Nafarroan ze eragina izango duen etorkizunerako, mapa politiko berri honetan. Alakoak gertatzen dira, ez da ematen duen baian dagoenari beti dagokiola baloia kanpora botatzea.
aurrekarien inguruko saioa da. Esan nahi dut, egun osoa dugu gai hoietaz hitz egiteko, bigarren mai inguruan erregimen aldaketaz hitz egingo dugu, eta igual azkenengo hauteskundeen emaitzaz hitz egiteko aukera egongo da, ja arratsaldean euskalgintzari buruz, zait, igual komeni da, denbora badugu, orduan norbaitek galderak egiten baditu aurrekaria, osea, berez saio honen gaiari buruz lehentasuna igual ematen diogu, eta denbora balin badago, erantzun dezago, ni erantzuteko pres nago, gogoa ere bai, eta bigarren mainguruan ez nago, neri mesede bat egin diazu, honetaz hitz egiteko aukera eskainiz nola baitez. Baina iruditzen zait, bueno, hemen gaudela begirada historiko hori egiteko, eta igual horretarako igual denbora utzi, eta galderarik edo iritzirik ez badago, hemen gaude denon artean abantaila hori badu, hau ez da, kurso konbentzional bat, ez? Denon artean erabakitzen duguna egin dezakegu, denbora dugu, baina igual ez, iruditzen bazaizue, igual aurrekari historikoen inguruko osnarketarik balin badago horri lentasuna, eta gero bestela gusto handiz erantzungo genuke horretara. Mikrofonoa, bai, hemen... Eskerrik asko, no, guztiei. Nik aurrekari gisa, plantatu nahiko nuke, nez eta gaur egun ere plantatuko duenari buruz hitz egin dezakegun. Zuen ustez, zuek nola baloratuko zenuke, ez zenukete herri mugimenduaren papera aldaketa albidetzeko orduan, ez? Hauteskunden aurretik, ez? Hilabete luzetan eta herri mugimenduak bere amaika espresiotan, esaten, klasikoak izan daitezkenak, euskalgintza adibidez aipatzearren, baina baita berriagoak, ez, forma berriagoak zeukatena, Nafarroko kutxaren usteldura guztia eta ustelkeria guztia gerian utzi zuen mugimenduak, zenolako, nola baloratzen duzu, ez, horrek guztiak eukizuen papera, eragina, lagundu zuen, nola baloratuko zenukete. Mila esker. Ez da erraza neurtzea zen eragina dituen edo dituzten horrelako ustelkeria kasuek eta besterik gabe ikusi beharko genuke zer gertatu den joan den igandean, ez da, ustelkeriaren horretan buru belarri edo kopetaraino sartuta gizartea eta talata guztiz ere. Baina nik uste dut, bai, higadura horretan, elite horren higaduran eta bere pisua izan du, beraiek ere, suposatzeko da, nik ez dute zeratzeman, baina suposatzeko da elite, aipaturiko erregimeneko elite horren barnean eta horrek arazoak sortu zaizkiela eta sortu dizkiela eta eta dudarik gabe nekadura jendearen neke horretan gero hori gutxienez gobernua aldatzeko botuak emateko orduan naiz eta maila horretan eman da suposatzeko da, edo ustekoa da, bere garrantzia izan duela orokorrean. Dena den, bueno, hor, ez dakigu... Nik uste, historikoki gizarte mugimenduak duela 35 urtetik ona, oza, aldaketa handiak izan dituztela eta ibilbide oso ezberdinak. Nik izango nuke Espainian desagertu zirela. 86 arte, tanen kanpaina zela. Hori izan zen agian berpisteko puntu bat. Horren, transizioreken batera Euskal Herrian ezik, gizarte mugimenduak apaltzen dira. Edo apalduak izan ziren. Edo desagertzeko bultzatzen zituzten. Euskal Herrian ez. Egan oski, 80. hamarkada gizarte mugimendua gero 35 urte beranduago aztertzen baditugu, alderatzen baditugu, ez dute zer ikustekorik. Lehen aipatzen nuenean,
aldaketa sakonak eman direla orokorrean, horretaz, oraindik zaila da jardutea noraino iristen den. Krisialdi ekonomiko urak, 86an bukatu zena, nire ustez, zera, moztu zuen orain arte iristen zen orokorrean diot. Gizarte mugimenduen nortasuna, ibilbidea, prozedura eta batzuk desagerturik gelditu ziren. Beste mundu berri batetan iristera, joan gara. Sindikalismoa baita, eh? Zeren azkenean, langileria biologikoki erabat ezberdina da. Eta lan harreman berriekin, bueno, hemen jendea badaki honetaz ere, baina, eta esango dizuete, espero dut, baina ez dago langile kulturaren jarraipenik. Moztu eginda, 80-garren hamarkadan, orduan, gauza berri baten atarian gaude. Gure kasuan hor daude mugimendu batzu. Orduan, zer atera daiteke handik eta gero sortu diren beste. Nik uste dut, ez legitimotasunaren aldekoa jodutela, hori izango zen nabarmenena. Ez dakit horrituko zareten, baina azken hauteskundetan eta presidenta zen Barcina eta osea, ia zen izugarria, tabernetan edo zintokitan, niz eta zu ezaguna ez izan, jendea azten zen hori, bueno, ireina botatzen, osea, orduan, gizarte mugimendua lehen bezala, nik ez dut formalki ikusten, baina bai, garrantzia handi ematen diot, suertatu diren gauzek, duten eta izan duten eragina, toki askotan, neiz eta lehen bezalako gizarte mugimendurik ez ikusi, eragin handia izan dela. Gero hemen gelditu diren zerbait, euskalgintzan, gure sindikalismoan, eta hor bere esparruan lan hori eginda. Toki askotan lan hori neiz eta oso gokaturik izan, ikusten dut, ez legitimazioaren kontrako indarra handia eman diotela. Osea, ez dago bakarrik hemen telebista, botu emaileak, eta besteak ustelgiritan sartutak. Badago, kintza zibil asko. Eta gian, gero Espainian berpiztu direnean gizarte mugimenduak hemen ez ziren hainbeste berpiztu, baina beste modu batez aldaketaren aldeko edo horren kontrako edo gaitzesteko ikusten zen guztia, indarra handia dago eta zegoen. Eta gaur egun sortatzen da, ez daude gizarte mugimendu handiak, baina desauzioa direla eta tipen kontra ez dakizzer, solidaritate, badira multzo asko, dakitzen bat zentzuk, eta dena militanteak ote diren, edo jendea, baina gizarte zibila hemen ez da hilda, ez da hilda, eta horren guztia dudari gabe izan zuela, aukera badugu orain aldatzeko, aldatzeko. Eta hori guztu sortatu zena. Hora, justu, zein nola egiteke da hori, tesgarri izanen da. Nik esango nuke, lehen saiatu naiz, baina denbora erlojoaren kontra nengoen ja, nik esango nuke, herri mugimendu, herri eragile, zen batzutan kontzeptua ezakit asko laguntzen duten, zen eragileak ere, batzutan individuala, kolektiboak, jendea elkartuta, baino gaur hemen, bihar hor, hori sareak ere existitzen, herri erige, jendarte zibila batzutan esaten dena, aktibazio hori nik uste dut, erabaki horra izan dela aldaketanako. Hor humus bat edo sortu da hor, zentzu komunaren leia hori, eta hori gero instituzioetara iritsi da, anere beste asmakizun bat egon delako, horren kudeak eta politiko-instituzional, elektoral, deitu nahi zuen bezala, ez? Baina nik ezin dut irudikatu bigarrena, lehena ari erreparatu gabe. Nik uste dut etzela gertatuko. Etzela gertatuko, eta hau aurrekarien inguruko hausnarketa da, baina baita ere etorkizunari buruzko hausnarketa da, ez? Norbaite pentsatzen badu, bueno, jendarte zibilak edo herri eragilioiek egintzutelan beren lana, eta orain kudeak eta instituzionalaren unea dela, ba, igual aski da begiratzea kontraofentsiba, ez, erregimen zarraren kontraofentsiba, ze garra, oza, orain, UPN-ekoet deskubritu duten nola, oza, harit praktikak egiten dituzten nola sustengatzen diren pankartak, orain arte ez egiten, baina orain ikasten ari dira, eta orain, zer egiten ari dira aldaketaren gobernuen kontra? Herri mugimenduak, herri eragileak, mobilizazioa, pankarta, konzentrazioak, justu errepertorio hori beren ganatzen ari dira,
pista bada, eh? Hau da, beraiek ederki dakite baita dituzten baliabide guztiak izan da ere, zutuzu diarioen abarra tala ere behartuta sentitzen zara pankarta erabiltzera. Hori izan da. Orduan, nik uste gure ikuspegitik esan, haiek hori behar badute beste tresna guztiak izan da, gure aldetik pentsatzea aski dela gobernuak eta instituzioen kudeak eta inozokeria handia litzateke. Ba, nik uste asmakizun irakurketa historiko hori egin behar dela, ez? Ta laburki bada ere, nik hemen ateratzen nahi dien eztabaida batzuk, nik esango nuke munduko ezkerra eta munduko mugimendu eta subjektu eraldatzaileetan punta-puntan dauden eztabaidak dira, ez? Hain, lehengunean elak antolatuta Pablo Solone Boliviako ministrarioi bat zegoen, eta kontatzen zigun, bera nahiko kritikoa da Evo Moralesen gobernuarekin, oso irakurketa kritikoa egiten zuen, baina kontatzen zuen bere ustetan nola iritzi ziren gobernura, eta beste nabardura askorekin, baina prozesu bera kontatzen ari zen, ari naiz brotxa lodian, eh? Berak esaten zuen, jendarte zibilaren nekea eta mobilizazioen gatik lortu zela giro bat, eta gero batzuek giro hori kudeatu zuten termino elektoraletan gehiengo bat osatuz, eta bar. Eta horren konturatzen zara, herri mugimendua, jendarte zibila, eragileak, gobernua, erregimenak, eztabaida hori, hori hemen dugu, Bolibian dute, hau da, eta nik hori azpimarratuko nuke, niretako nahizta kontrasanak izan, eta kontrasanak ditugu, oso pozgarria da, azken Nafarroako 40 ez da gizen bat urtetako eztabaida nagusia, ez baita izan aldaketa instituzioetatik ere nola egin, baizik eta nola erresistitu eta nola protestatu. Hori zen gure eztabaida. Gure eztabaida zen, batzutainak hasi pentsatzen duen, ez da egit, gobernuna iritsiko temaren noiz bait, baina nola protestatu, nola aldatu gauzak, orain planteatzen diogu gure buruari nola aldatu dena instituzioetatik ere. Tarban, nik uste dut hori bihar ere galdu daiteke, esparru hori ez da, baina oso aurrerapen handia dela, eta aurrekariei begiratzen badiegu, nik uste dut estimatu behar dela lortutakoa asko kostatu zaigulako, ez da. Bai, nire galdera bai historikoa, eh? Bai, hemen Iruñariko zentrismoak jota edo gauden ez denok, ez? Ez daki, igual Emilio, que aipatu du hemen aldaketa politikoa gertatua PSOE-ri gabe, eta hori inonez da gertatu beste komunidade erkidegoetan edo, baina hemen Iruñan, Nafarroan ere badago zonaldi handi bat, non hori ez da posibilizan, eta ez da posibilizanen epe luze batez, eta bada Herribera, eta nahiko ongi ezagutzen duzuen denok Herribera. Zergatik, hori da galdera historikoa, nola iritsi gara horretara, ez? Eta konpontzeko biderik baldago? Labur-labur, ursakonak dira, oso sakonak. Ez da, bi minututan gauza izateko gainera ez daude garbi. Baina horrela, bat batean zaitut. Nik uste dut Herriberako arazo ez dela bakarrik, beste tokitan ere, irakurri Iruñako datuak. Hor daude, egin batuketa eta genketa. Baina dudari gabe kultura politiko aldetik Herriberan beste modu bat funtzionatzen da. Bi gauza labur-labur. Bata nire ustez, ara sartzen ez direnak edo sartu ezin izan dutenak agian ahaztu zaie, agian astu zaie, kultura demokratikoa ez hitza gustatzen. Kultura republikarra, laikoa, aurrerakoia, Herriberan egon zela, errepublikarren artetik oso zabalduta eta langileen artean baita. Ezin da sartu beste proposamenetatik. Ezin duzu haiek esan begira, hau da horrela, ez, defendatu behar dena da. Edo kultura hori landu beharko zen, esan ez, defendatzen duguna, zu zeuk hemen, edo hango kultura politikoan defendatu zela. Jartzen dira zu, Iban, aurpegiaren gatik, azaltzen ari naiz, liburu itxita bat bezala, zaren deratzen. Hau da, autonomismoa, euskal estatu bat lortzeko, errepublikarre defendatu zutela.
Errepublika suposatzen zuen aurrerakotasun guztia errepublikarrek defendatu zutela. Tarduan joaten ba da baten bat pentsatuz beste pentsamenduekin konbentzitu nahian ibiltzen bada eta ez badu lortzen ez da enteratu. Identitate puntuak ez dira horiek, orokorrean. Beti izan dira nazionalistak Tuteran eta Herriberan, Bueno, badakizu. Martillan, Tuteran bertan eta bar. Baina nik uste dut alde batetik gaizki plantaturik izan dela norbaitek horrela ikusi badu, bagoa zara hemengo zera, eta hori ikusi dugul, 70. Orain ez, Baina hor dago poso bat. Bigarrena eta ez dut eztabaidan sartu nahi lehen. Ni gustu dut hemen sortu dela Nafarroan indar politiko berri bat, nire uste apalean gaizki ibili dela gauza garrantzitsu batekin. Hau da, Nafarroako aldaketaren aldeko mugimendua lideratzeko ez bakarri grina, baizik eta bururik, falta izan zaiola. Burua izan balu, asunta da oso erraza, adibide batekin ulertuko duzu, Iban. Bigarren Errepublikan lehen aipatzen genuenean Zeda eta horre alderdirik modernoena zela eta Zedak ez zuen propagandarik egiten etxarriaren atzen. Zeren oso ondo banaturik zegoen, karlismoaren zea zonalde garrantzitsuenak, hoiei gureak dira, eta orduan, eskertiar eta republikari irabasteko egin behar duguna da, karlismoak eragina ez duen tokian. Prozesu sakon eta luze bat lideratzeko hitz egin behar da. Eta gauzak ondo antolatu epe erdi batetarako. Eta indar gehiago egin dezake, indar berri, politiko berri horrek milagron edo fiteron bildu joaten dela baino. Edo joaten joango balit baino. Baina hortarako, heldutasun, nire ustez, heldutasun asko falta dela. Denok batera, hemen egin dena, irauteko eta luzatzeko. Gertatu dena izan da pantuflada bat, nire ustez. Erregiminaren kontra jotzen dugu, baina, irabazi dugu, baina hau paritu dizkiegu hiru senatari eta diputatu bat. Lidergo hori edo lidertza hori nire ustez uko edo ez da ikusi edo nik bakarrik ikusten dudalako. Orduan, amankomunean jarri behar dira gauza asko, eta historikoki ezin bada, Buñuelera joan, gehiengo bat izateko, edo izatera, landu behar da indar politikoen artean nola banatu lana. Zeda eta komunion tradizionalista. Azken finean, gehiengo absolutua, 36an, 33an. Azaltzen dut bitin bat. Bein. Bueno, iruditu zait... Barkatu, bai. Bai, horregatik, bai, hemen aurrean. Bai, bueno. Berdin zait. Bueno, Nafarrez garen entzat, ba, gako basu buta dituzuen, mai gainean, eta ni, bueno, iru, azpiratuko nuke nire galderak formulatzeko orduan, ez? Alde batetik adornago Emilioekin, esan duenean, ba, lehagoia markadan apurtu zen logika bat, langileen aldekik, eta aurreakoien defensak egiteko aldetik logika bat apurtu zen, borrokaen aldetikan eta hori. Gero beste aldetikan izko esan dut Nafarraren garaipena justo izan dela, eta Florenek izan dut behar dugula, prozesu hau ondoko katzeko behar dugula begi luzeak,
eta oro orainaren kontzeptuatik ategitea, ez? Hori guztiak biltzen nik galdetuko nuke gaur egun zein diren ba aldaketaren aldeko dauden indarraren arrisku da nagusienak, ez? Nik kanpotik ikusten, kanpotik Euskal Herria ikusten, Gipuzkoatik ikusten, batzuetan ikusten dela, ba, dena oso harina egin nahi duela. Osea, a ber, ea, horretxe dugu, nik ador nago, ausarta izan behar gaela, baina aldi berean, ezin dela denak lau urtetan lortzea. Eta Ezkerriaren askotan izan duen akatsa hor izan dela. Nahi dute, o nahi dugu, lau urtetan denak burutzea, eta hori ez da posible. Jakin behar dugu kontrasan noiekin bizi izateak. Eta beste aldetik handa, gu eskatzen baldin badugu, ausartua izan behar garela, bal dago indar sozialak atxetikan, ba poderean dagoen personak sentitzeko atxean babesa hori, eske indar sozial hori gabe, zaila da, poderean dagoen, poderean edo gestionatzen nahi diren politikoen edo gure jenteak aurrera pasok hori ematea, ez, hori. Bai, agian, igual bigarren mai inguruan hobeto landu daiteken gaia da. Bai, uste dut baietz eta hemen igual kutsu historikoagoa dauzkaten galderei erantzungo diogu. Eguna luzea da. Bai. Ja nire galdera atalunetan sartzen den. Ez, lehenengo gauzatxoa zen, gobernu aldaketa, erregimen aldaketa, bale, bi helburu oso desberdinak eta pakete oso desberdinak dara matenak, bale. Baina nik ikusten dudana da, gertuko hauteskundeak direnean, udala, gobernu autonomikoak eta horrela, badirudi bozkak ezkerragoak ari direla lortzen, hori gainera, bueno, pues ikusi dugu. Eta gero, estatu mailako hauteskundeak direnean, bozkak eskundaldera jotzen dute, eta erregimenaren aldaketa hor ematen da, Madrilen ematen da, ematekotan. Orduan, hor, historikoki baita ere, horlako adibideak egon dira, eta posible da horlako konportaera soziologikoa ematen baldin bada, nola eman daiteke aldaketatzen are gehiago Madrileko aldaketak lortzeko herrialdeek eimerko lukete kristonale gina indarrak batzeko eta holako urratsak oso importanteak dira, bestela ez gara inoiz, osea, bestela emango dira, pues bueno, eran egun eman ziren emaitzak. Hori bata. Aber, zuek pixka bat hori perspektiba historikoarekin zen holako eta bigarrena konzertazio bat. Hemen ez da aipatu mugimendu sozialen artean mugimendu feminista. Eta mesedez hori ezaztu. 2014an mugimendu feministak hankaz gora jarri zuen gobernuak atera nahi zuen eskubide, ugalketa eskubide eta sozialen legea eta ministro batek dimititu behar izan zuen. Orduan, desde luego, hipotekaren kontrako mugimendua hori izan da kriston indarrekoa eta pare-parean, egon da 2014an mugimendu feminista. Lege batek, lege bat geldi arazi zuelako eta ministroak dimititu gainera. Nik horren bi aipamen horiek bat, nire uste dut hemen mugimenduz mugimendu ez du azterketarik egin, denbora kontuagatik eta baino kontuengatik, baino nik esango nuke mugimendu feministaren ekarpena askoz zabalagoa, hau da, epe luzegoa, esan nahi nik horregatik esaten nun, aldaketa maila batean albideratu dute azken uneko mugimenduen aktibazioek, baino hitz egingo bagenu eta, bueno, gaur nik uste dut, bueno, gure helburua ere bazen gai batzuk
gehiegi tratatu gabe uztea beste bat egiteko eta gehiago sakontzeko, ez? Behar bada aurrekari inguruko kasiki gastaro oso bat egin daiteke, ez da? Zergaitik, adibidez, Nafarroan eman diren mentalidade mailako aldaketak ez ditugu ongi aztertu, ez? Nafarroa garai batean zen monja eta paisen esportatzaile mundu mailakoa lehena eta handik urte batzutara apestegia itxi behar izan zuten. Olako aldaketa eman dira Nafarroan, eta horra adibidez, abortuaren inguruan, emakume eta gizonen arteko harreman, hor izuarrizko aldaketak eman dira Nafarroan, eta aldaketa horiek ez dira, zerutik etorri. Hoi mugimendu feminista bultzatu ditu, mentalidade aldaketak albideratu du oraingo aldaketan. Nik uste dut hori azpimarratu behar dela. Eta bestea, bueno, batzuon, eta behar bada hemen gauden, gehienon tesi historikoa izan da hori, ez? Aldaketa aukerak biderkatzen direla euskal esparruan, euskal eskalan, eta bereziki eskala goitik, beitik gora doan eskalan alderantziz baino. Hau da, aukera gehiago ditugu erregimen bat deitu Espainiakoa edo Nafarroakoa nahi baduzu herri eta auzoetatik eskualdetara pasatzen denean, hemen eskualde egiturarik ez dago, gara batan berindadean zeude honainez, baino erresagoa da herrietan gauzak egitea udalean gehiengoak osatzea, Nafarroako gobernuan baino, eta askoz ere zailagoa, ba, nik esango nuke ezinezkoa da erregimen aldaketarako gehiengoa lortzea Espainiar estatuan. Orduan, eskalak ez dira neutroak, ez dira bakarrikan erabakitzen euskaldun edo nafar sentitzen zarelako, sentitzen zarena sentituta esperientzia empiriko bat dago, eta esperientzia horrek esaten dizu euskal eskala aldaketarako, eta kasu honetan Nafarroako eskalak edo herrietako eskalak aldaketarako aukera gehiago ematen ditula. Nik uste dut hori aurrekari historikoak argi uzten dutela, eta bueno, nik uste dut beste momentu historikoetan ere gertatu dela. Hau da, erreformari erreparatzen badiogu, ba hemen haustura Emiliok esan du, eta Bixentek ere bai, hausturetarako aukerak askotze gehiago zeuden Euskal Herrian estatua baino, zer nagusitu zen Espainiar eskala, eta galtzaile atera ginen, eta orain maila batean berdina gertatzen nahi zaigu, ez? Bai, labur, feminismoari buruz, ba hori Florenek esan duena gure ikerketa honetan eta denbora kontuak ez gara sartu mugimendu sozialetan eta baizik eta asko ikuspegi orokorrago batetik ikusi ditugu gauzak. Bigarrena, historikoki, bai, argi eta garbi Euskal Herria oinarri gizartzeko, ezta? Abertzaletasuna, nazionalismoa eta teoria mailan nagusitu zenetik eta arazo hori jarraitzen dugu izaten beti. Gertuko hauteskundeetan eta hemengo indarrei ematen zaie indarreiago eta baina botante beraiek gero orokorretan eta estatu mailako hauteskundeetan bestei ematen diete portzentu handiagoan, ezta? Batzutan gainera irabazteko moduan, beste batzutan ez, baina hori konstante bat izan dugu trantzizio garaietatik, hau da, abertzaletasuna ja nagusitu zenetik modu batean edo bestean, ona. Eta oraindik ikasteke dago kontu hori, eta ez dugu asmatzen. Horrek suposatzen du badago masa sozial desente handi bat, pentsatzen duena, estatuko mailako kontuak eta alderdi, estatu ere muko alderdien kontuak direna, eta etxeko kontuak gure etxeko galderdien kontuak direla, eta mentalitate hori aldatu behar dugu, bestela. Bueno, eske sortzen diren pensamenduak denak etorkizunera begira etortzen zaizkigu, baina bueno, begira historikoa gabenez, pixka bat egingo dizu kontrapunto bat midio. Nik ez dut uste horren garbi PSN Nafarroan, esaten duzuna beti Nafarroko parlamentua eskerreko izan zera PSN barne hartuta, nik abian urranbudaren garaiko gobernuetan kenduta problema nazionalei begira zeukan beto, agian, pues, zenbait gauza eskerreko egin zuen, Unibertsitate Publikoa de Zorreda, Mendidorri Xebizi Zaprana eta bar, baina horren geroztik eta batez ere Otano kasuaren geroztik, nik erranen nuke PSN Nafarroan ez da izan eskerrekoa.
Ez, egin, ez du egin politika eskartiarra, zabu Madridetik zetorren gauzekin, pues, abortoen legea edo homosexualen rekonozimendua. Eta are gehiago, erran nizuke, naiz eta PSN eskerzart hartuta, hemen, otanu den kasuen gauztik, eskuinak hartu duen pisua oso handia izan zen, niko izan naiz, 2003 urtean, eskera bersara izatua zegoela, 22 diputatu eta da, ailegatu zera UPN eta PP batuta, eta guztiz ere, apunto izan zen, gobierno kuatripartito bat zortzeko da inbesa da, ez zeren, edo diputatu bat zeukara, aladar zegoen parlamentuan, momentu honetan, kontrako brokeda joango baiz. Gero zortatu zen agostazo. Bueno, nik ez dut ikusten hori PSN Nafarroan, estatuko kondizionanteak aparte, baina eskertiarraren zat, eta gero eskuinak hartu zituen urte hauetan pisu oso handia izan zen regimenak ematen zina bakarrik, bueno, da kontrapunto, da opinion. Eta gero, bueno, definitu dugu hemen, begira historika bezala, zen momentuetan eman den handaketa, erreakzio moduan, nekea, krisi ekonomika, eta horrekin batera aktibazio eta mobilizazioa do gogorra izatzen. Maiatzak 15 estatutik etortzen zena, eta hemengo mobilizazioak, ustenkerian aurkakoak, aurkakoak, eta bat, baina nien sumaten dut, azkeneko bi urte hauetan, mobilizazioak ugari antoazen dira, baina oso motzak, oso ematen du dian nekea gurean dela torri dira, ezakiz epesa zentu zuen. Kontrapuntu ederra. Ja dena den, gertatzen da, horrelako epe zabaletan hitz egiteagatik. Dudari gabe, laro gita maseitik, pa, gauzako aldatzen dira. Nire ustez militanterik zutsuenak eta interesgarrienak joaten dira, PSN-etik. Baina orokorrean, parlamentuan teorikoki PSN hartuta, 82-tikona hartuta, ni gutxienez aukera hori ez dut baztertu, haiek gero bere praktikan sistematikoki kontrakoa egitea. Arrazoia ematen dizut. Baina zure kontrapuntuari beste kontrapuntu txiki jarriko diot. Badira gauza garrantzitsuak egin direla parlamentuan. Memoria historikoaren legea adibidez. Etorren inguruan badira mugimenduak, horiek ere ez ditut aipatu, ikasleenak ez da ere, oza ez gaude hemen gaur sistematikoki. Feminismorena aipaturik ez, baina asturik ez. Edo ez da ere. Baina memoria historikoaren legea, suposatzen dut, zagutzen duzuela, oso garrantzitsua da, oso aurrerako jaden nire ustez, Eta hori ere ez da sortu politikari batzuk esan dute, bagoa zau egitera. Aldez aurretik, gizarte mugimendu ederrak edo erakundeak edo taldeak edo ikerrariak denetarik izan delako. Baina hortan, ondo funtzionatu dute, normal funtzionatu dute. Bereziki Castejón bizizelarik. Gero ja dena etorri da horren aldetik. Ondoren, baina lege ezberdina da. Hori da asuntoa. Osa, eskudun... Bai. Eskuduntzak askoz gehiago. Estatuko, zean memoria historikoaren legean, adibidez, eso biratzea da, oso, zu joaten zara da, eta epailea joango da, eta agian, zure kabuz, laguntza txiki bat ematen duzute hori egiteko. Hemen, zean, gobernuak egin behar du, eta egiten ari da. Hori da aldaketarako interesgarria. Jendez da ibili behar bere kabuz bakarrik, bere bakardadean, haber nundagoen ire aitona edo, ez badago, badago ritmo bat. Eta horre inguruan gauza asko zehiago, merezidu lege hori irakurtzea. Galdera gehiago egiteko ez dago denborarik ja.
Ja, joan gara denboraz eta amaiketakoa presago. Eskerrik asko, bueno, urrengo mailen guretan elkarri ikusiko dugu eta geratu diren galdera horiei erantzuna emateko aukera ere izango dugu. Eskerrik asko.